kalera irteteko deia egin nahi dugu. Eskualdean, enpleguta eta bizimodu duina izateko eskubidearen alde. Modu bakarra dugu, etengabe jasaten ari garen erasoei aurre egiteko. Kalera irten eta erantzun kolektiboa ematea. Geuk pasa behar dugu erasora, politiken oinarria pertsonen bizitza izan dadin, eta ez kapitala esku gutxitan metatzea. Horregatik, ozen aldarrikatu nahi dugu gaurko borrokak eskerraldeko jendearen etorkizuna markatuko duela eskualdean desindustrializazio prozesu lasgarria ari gara pairatzen. Garai batean euskal industriaren aitzindari izan zena, gaur langabezia eta prekarietate tasarik handienak dituen eskualdea dugu. Es más necesario que nunca que nos movilicemos en defensa del empleo, por los derechos laborales y sociales, por unos servicios públicos de calidad, por el incremento del gasto social, por una reforma fiscal en la que paguen los que más tienen. En definitiva, Por un empleo y una vida digna y un futuro para nuestra comarca. Por todo ello, hacemos un llamamiento a tomarle a las calles de Sestao el próximo 17 de abril, partiendo desde la Plaza de Escasco a las 12, de la, de la 12 del mediodía, en lo que será una manifestación plural con protagonismo especial en las luchas de ITP, San Juan de Dios, Petronor y Mediapos, que unirán sus fuerzas para luchar más allá de su ámbito laboral.